Hezkuntzak bere oinarrizko zutabeak finkatzen dauz San Fidel ikastolan. Hezkuntza proiektu honek gazteenetik hasita eredu propio bati esker ibilbide pedagogiko arrakastatsu baterako oinarriak jartzen dauz gaur egungo familien beharrei erantzunez. Segurtasuna, konfiantza eta autonomia nagusi dira haurrezkuntzako lehen urteetan. Umeek berme guztiekaz hasi daien euren ikaskuntza. Konfiantzazko pedagogiagaz familien eskutik egiten dabe aurrera egokitze prozesuan, beti euren erritmoan eta aldi berean pizten dabez euren jakin-mina, sentsazioak, jarduteko gogoak. Gainera ikastolan emoten dabezan lehen pausuetan hasten dira esperimentatzen, jolasaren bidez ikasten, alkarren artean erlazionatzen eta autonomia eta konfiantza irabazten. Lehenengo etapa honetan ez ezik, euren etorkizuneko ikaskuntzan beharrezkoak baitira. Horretarako psikomotrizitatea beharrezkoa da. Akuturier praktika psikomotrizagaz funtsezko zutabea San Fidel ikastolaren proiektuan, umeen jolas libre eta mugimenduaren aldeko apostua egiten dauana, umeak mugimendutik pentsamenduraino doan ibilbide batera gonbidatuz. Izan be, San Fidel ikastolaren haurrezkuntzako proiektua bere metodologia aktiboengatik nabarmentzen da. Espresuki etapa honetara zuzenduta dagoz, ikasleek kontzeptuak barneratu daiezan, ia konturatu barik ikasi daien eta lehen hezkuntzan oinarri akademiko sendoa izan daien. Gaur egun oso gustura gaude, aldaketa honegaz ikusi dugulako umeak osotasunean begiratzen dauzen ikuspuntu bat daukala, autonomian laguntzen dietela, euren konfiantza gehiago izaten laguntzen diela, eta horregaz horretara bideratu dugu gure hezkuntza proiektua, batez ere. Holan, San Fidel ikastolak ulermen proiektuetan oinarritutako ikaskuntza dau gidari, berezko metodologia ikasleen jakin-mina eta motivazioa sustatzeko. Edo Singapur matematika eredua munduko ezagunenetakoa eta askoz dinamikoagoa eta praktikoagoa dana umeentzat manipulazio praktikari esker. Ezin da ahaztu irakurketa idazketaren garrantzia, Eduardo Herrera psikologo eta logopedaren metodologia eta enkodigo programa digitalari esker letren arteko lehen pausuak emankorragoak eta divertigarriagoak dira. Baita ingelesaren ikaskuntza be funtsezkoa etapa honetan, Jolifonics metodoaren bitartez eta jatorrizko ingeles irakasleekaz ahozkotasunean, entzumenean eta hizketan ardazten da hizkuntzaren oinarriak ahaleginik gabe ezartzeko. Era berean arte hezkuntza euren egunerokotasunaren parte da, adierazmen musikalak euren arreta eta kontzentrazioa indartzen dauz, edo margolaritza eta marrazketa, euren sormenerako eta irudimenerako pizgarri indartsuak. Hezkuntza proiektu honek ez dauz alde batera ixten umeen emozioen kudeaketa, jokabideak eta beste umeekaz dabezan harremanak. Eta ondo ikasteko osasuna eta elikadura begiltzarriak dira. Tokiko produktu ekologikoekaz egindako menu orekatu eta osasuntsuek hezkuntza proiektu integrala indartzen dabe.